oso latza izan da, liburuaren aurkezpena egin izan dugu, hemen Nun eta Intxaurrondo kuartelaren alboan, torturaren kaserna simboliko horretan, eta ehunka torturatu batzuk bildu izan dira lan hau babesteko. En finean, torturatuak dira protagonistak, torturatuak dira egileak, eurek aportatu izan dute euren testigantzak, euren bizipenak lan hau egin ahal izateko, eta gaur nik uste dut liburu honi jarri ahal izan zaiola aurpegia, jarri ahal izan zaiola sentimenduak, eta niretzat ikaragarria izan da hori. Oso latza izan da, baina era berean oso importantea eta oso hunkigarria herri honen historiarako beste ataltxo hau utzi ahal izatea.